Kaixo, Koldo naiz, eta hau Euskara OK kanala da. Euskara zuzenaren kanala. Gaur, bikote hitzaren erabilera okerra zitzeingo dizuet. Izan ere, jende askok gaizki erabiltzen du. Bikotea esaten dute, nire bikotea adibidez, nire bikotekidea esan behar denean. Izan ere, bikote hitzak bi pertsonak osatzen duten taldea esan nahi du. Beraz, bikote bat ikusi dut, esaten badut, esan nahi du bi pertsona elkarrekin zihoazenak ikusi ditu dela. Baina nire bihotzeko laguna baldin bada, adibidez, esan behar dut nire bikotekidea, ez nire bikotea. Beraz, erabili nire bikotekidea, ez nire bikotea. Beste hitz batzuk ere badaude, batzuek nire mutila edo nire neska esaten dute. Zurekin bizi baldin bada pertsona hori zure bizilaguna dela esan dezakezu. Beraz, nire bizilaguna ikusi dut edo lako zerbait esan dezakezu, baina ez nire bikotea. Bakarrik nire bikotekidea. Hori da Euskara zuzena. Agur.